Kaixo denoi, astearteon, zer moduzun da astea, ondo, ja asteartea, aste aurrea dijoa, eguna ondo, dana ondo, atxaldiako planik, Beti. Egumek eskolan jaso, gaur asteartea da, zer dauka? Rutina. Eskala dauka lurrek, ekik entrenamentua, betiko. Betiko rutina, ez da? Hoi ondo da, ez bali bada ez erraldatu, seinale ona. Gu ere, mentxe beti bezala jarraitzen dugu, eta gaurkoan, errezeta berezi batzukin gatoz. Ze asteartean guk erabakitzen dugu zer errezeta egin, zer kozinatu, eta bida, nik gaur nere erara egin dut pasta bat. Alfredo pasta bezala xe... Baina Alfredo tiran gutxi daukazta. Almintz. Hori da. Baina Alfredoren pasta askotan ikusten da, esnegainarekin egiten dala, oi askoarekin ere egiten dala, naiz eta originala hori ez izan, noski, eta hor oinarrituta nik esan dut, bida. Esnegaina erabiliko dut, ere, kasu honetan makarroiak aldatu egin ditut, ez ditut fettucciniak erabili, baizik eta beste batzuk erabiliko ditut, gero hobeto esplikatuko ditutenak, eta bida, egingo detena da, nire erara Alfredo izan beharrean, nahiko berezia. Armitz pasta deituko dio. Horri da deituko diogu. Alfredo, badago berzio bat, oiasko beharrean, brokolia botatzen dira, baina hori ez da neria. Ja, ez daki ezer gaztiak, ez daki ezer. Bueno, ni baigo zerbait originala, egin nuen hemen proba zuekin, egun batean ikusi nuen errezeta bat zala, ogiat eitea arrozarekin. Arroz ogi bat, holan zeliako entzako, ero glutena hartu ezin entzako, eta ogi hori ingo dugu, lako moldeko ogi bat, eta horrek izan ingo, munduko sandwich honena, sandwich mistoa, urdai azpiko egozia, eta gaztarekin, hori, gurinarekin, zardaiti pasata, zoragarria da, eta gaur, ikusiko zuen, ze modu errezean ingo dugu, ogi bat, eta horrekin sandwichoa. Gaina glutena ez dauka, beraz? Hori da. Berontzako balio duena, baina lehen da bizi esan bezala. Nire pasta edo Alfredo pasta nire erara jakiteko nola egiten den, begira. Oiaskoa ontzeko espezia guztiak nahastu, bularkia oliba olioarekin igurtzi eta espeziekin estali. Ondoren, zartagi handi batean bularkia su ertaina altuan egin, gorrituta egon arte. Atera eta egoten utzi. Zartagi berean gurina urtu, bertan tipula egin, xamurgeratu arte. Gehitu baratxuria eta kozinatu beste 30 segundo. Espezia gehitu, ardo zuria bota eta lurruntzen utzi. Oiasko salda erantzi eta irekinarazi. Pasta egozia zartagian bota eta azkenik esnegaina eta parmesano grinduak gehitu. Saltsa loitu arte. Limoizukua gehitu eta zerbitzatu. Bueno, ikusi dezuek, elaborazio dexente dauzkela, batez ere espezia dexente ditun errezeta bat izango da, eta hasiko naiz espezia guztiak nahasten. Kasu honetan, tipula hautsa botako diot, baratxuri hautsa ere botako diot, pipermina botako diot, oreganoa, erromero, eskaia. Hori da, erromeroa edo eskaien. Eta azkenik ere, kaiena ikutsu bat ere izango du. Zuri zenbat, gustatzen zaizu pikatzia, ala ez? Bai, noski. Baina neurrian. Neurrian. Pikatu bai, hori da nire... Puntua hori da. Puntu nivela. Egia, kontu zibilik kaienarekin, ze lehen prestatzen eta horrela ari nintzen nian, dena txikitzen hona naiz eskuz, gero azpin zait, hori dana eskoakin ikutu detela, eta sudurra ikutu dut pixka bat, dana erretan eukan, beraz, ondo garbitu eskuak, ze bestela dena erretzen ditu. Bueno, hemen egin detena izan da, espezia guztiak ondo nahastu, eta hau erabiliko dut, oiaskoa ontzeko, zingo detena da oain, oliba olioarekin ondo igurtzi eta espezia gainetikan bota, eta gero zartagian erre. Ez ditut espezia guztiak erabiliko, zergatik ondoren saltxarako ere espezia hauek erabiliko ditut. Beraz, erdia erabili bardez, beste erdia saltxarako dikua. Beraz, bitarte ni hemen oiaskoa ondo ontzen jungo naiz. Oso ondo. Bueno, Armiz, lanean hasi bitartean nik Alfredo pastaren inguruan hitz egingo dizuet, eta 1907 urtera joan behar gara Romara, eta bertan daukau Alfredo Di Lello.
honek zeukan nolan ardotegi batero, jatetxe bilakatu zuela, eta, bueno, kosinatzen eskua zeukan. Bueno, lehenko eta bain errezetan fetutxinia dira. Fetutxiniak izango ziren, horre, luzenga zabalak direnak, eta historia romantiko polita dauka honek. A ber, hau kontua da, bere emaztia, haurdunaldia eta gaizkit pasatzen nahi izan, eta gozea, kendu izi, ez zeukan gozerik, jateko gogoa bezegoen. Eta Alfredo arduratuta zegoen, eta zein zuen. Bueno, zukatzo tiramisu aitean, hemen jendearen aurrean kafea botatzearen eta hori. Berak hartu zuen, jatetxian, pasta al dente, hau da, puntuan egosi zuen, eta pikoteari ohera eraman zion, eta zion, berez, pasta alburro izango zana, beraien gurinarekin doan pasta, hartu zuen. Pasta zen egosi berria, platerean, bero dagoela, gurina botazion, gurin pila bat, eta ero parmako gauzta. Bere aurrean hartu hori nazin zion, bibolina jotzen zegoen bitarte. Bera bibolina zegoen jotzen, bibolinarekin musika jarri zuen. Horrek asko irabazten du. Eta bikotean aurrean nazin zuen, eta karo, beroa dagoen espazta zegertatzen da, gurina eta gazta urtu egiten dira, ez? Eta orduan olako zerbait krematxua geratu zen, azkenean karbonara moduan, baina izango zen berdina, arrautzako ringo gabe. Eta horregatik, batzuk esnegaina eta botatzen diote, ustez esnegaina dara mala errezeta honek, ez? Hola, nahiten dituzte. Estatu Batuetako errezeta famatuenetakoa da. Hau, Estatu Batuetara 1900 eta 6. urtean juntzen, horre honzien, bi garaiko, nik ez ditut ezagutu, baina Douglas Fairbanks eta, Mary Pilford, horrezien aktoreak, garai hartako zine mutukoak, eta eskondu izien da Erroman bukatu zuten, beraien estei bidaia izuten Erroman, ez? Eta han zeudela, Alfredo jatetxera juntzi, dastatu zuten hau, eta geratu ziren txunditut. Eba, biolinei gabe, eta ez zerrik gabe. Bai, txomen, eskone dauzka, historia luzeagoa da. Hartu, bueltatu ziren, eta bi aldu zizkioten, sardezka bat eta goiara bat, urrezkoak, eta, esan da, to Alfredo, the king of noodles. Noodlesak dira fideoak. Alfredo entzako... Eta king erregea. Erregea, fideoen erregeantzako goiara eta sardezka tenedorezkoa. Kontua da, asko entzun zala, bertako prensan hitz egin zuten Alfredo pastaren inguruan, eta oso ospetsu izan. Bere jatetxera Kennedy juntzan, eta argazkitan agertzen da, bera, ez dute nik esan dizun nasketa hori pasta gurinarekin eta gaztarekin, eskuekin egiten. Dana eskuz egin. Ordan bere jatetxera jote mazatea, daude argazkiak, berak pasta pila bat olan, eta Kennedy olan jarrita. Gero beste, ez dakiz, aktore famatuekin, eta agertzen da, suposate du pasta hotza izango zara. Baina, bueno, olan, ahora ematen. Orduan, berez, 3 osai besterik ez dauzkan errezeta, pasta, gurina eta gazta, eta, munduko, Estatu Batuetara bidaiatu zuena, gaur egun, esan dagoa, lehen esan, Armintzek esan du, oiaskoarekin badago berzio bat, beste berzio bat dago baita brokolia botatzen zaiona, eta azkenien da, zerbait oso krematxua geratzen dana, eta, pasta jateko modu, erraz eta gozo bat. Nei, iruditzen zait artelana dala, pasta itia. Du Italiara joaten zara, eta bertan jatetxe pilo batek, ikusten dezun nola beraiek egiten duten pasta. Hemen gaude oso ohituta ja, pasta lehorra erostiarenak, baino Italia joten zara, eta pasta fresko egiten dute ia jatetxe guztietan. Eta etxean, azte bukaretan, ohitura daukate zeguk hemen erabili izan dugu. Arrabola berezi hori, behin baino gehiagotan, etxe guztietan daukate olakoa, eta bakoitzak dauka bere neurria, irina, urana eta hori, eta gero mosketa ezberdinak, honek arrabola berezi horrek gero ematen dizuna da gainera aukera mosteko era ezberdinetan. Eta, baina aldozu lasaina, ze espezia usaila daukagun gaur txorien. Nik uste dut Alfredo gau usainduko bazuen, agian bere pasta errezeta moldatuko zuela. Egia da, espeziak zapore intentsua daukatela, eta igual saltxa batian eta horrela erabiltzen dezuenean kriston zaporea metien diola, baino bularkia egiten dezunean suan, eta sutan berotzen danen espezia
oraindikan eta aroma gehiago dator. Eta ia esan nola honek kaiena ikutsua dauken, ni ere sudurretik sartzen zait kaiena ikutsu hori eta esaten dut, ostra, honek pixka bat pikatuko du, Pixka bat pikatuko du. Lehen etorri zait, Armintzek esan didanen, honek zor piperminakin, da izan, gero begian ekutu dut, futbolean jolasten genuenean, geneukan krema bat, asko berotzen zuela, baina asko, eta krema hori muskuluetan eman da gero, eskuak ondo garbitu behar zenituen, ze bapatean, askurea etortzen behar zitzaizun horbekaldean, askure egiten zinen, eta partidu guztia egiten zenun korrika, saldia, hankapean izango da zenun modua. Agatzen zien, gorri, ez dakit, holakoen bat. Baina, krema horrek batzutan kontu zibla, gorri... Egia da. Ni badakize krema dan, eta egia dala, da krema bat, hori, berotzeko, ez da? Berotzeko, berotzen du. Muskulua bero eoteko eta ez ozteko, eta ez lesionatzeko, ez da? Baina egia da, krema hori ikutzen balen badezu, ez dakit zetokitan eta horrela. Behar estana, azkurea ematen dula. Berotiten zaigu alegia. Bida, nik hemen bularkiak egin ditut, espezia guztiekin, eta niri interesatzen zeitena da, zapore guzti horiek nire saltxan egotia. Horretarako egin detena da, gurina saltxa honetan, edo egin deten oiaskoaren zartagi bera erabiltzea. Orduan, espezia batzuk ikusten dituzue hemen, gutxi iruditzen zaiziet, eta ingo detena da, ondoren pixka bat gehiago, bale? Orduan, pixkanaka hemen, oiaskoaren zapore guztia ateratzen joango da, eta bitartean nik ingo detena izango da, tipula txikitu, baratxuriak txikitu, eta hori izango dira, saltxa honek izango ditun barazkiak. Oso, ondo. Bueno, guk hemen espezian artean, Euskal Herrian nik uste dut ezagunena piperrautza da, ez? Eta hor piperrautza erabili du hemen Armintzek, eta piperrautzetan bertan ekoizten direnak, famatuena nik uste dut, eta hau, lehen Armintzek izan duen pikantearekin lotuta, zein izango da, espeletako piperra, ez? Hori, irudi hori, espeleta eta han ingurura joaten mazate, baserritanan piperrak zintzilikan udazkenean da, lehortzen dagoten dienen, oso irudi polita da, bukolikoa, eta hortik gero hori, lehortuta dagoen piper hori, gorria izeneko piperra, hori, Ameriketatik ekarri zuten, baina guk espeletakoa erabiltzen dena piper izena gorria duena, eta hori gero eotu egiten da, eta horretin daukagu, hainbat eta hainbat errezetetan erabiltzen den piperrauz bat, gaur egun gozogintzan ere asko erabiltzen dela, eta nik ikusi izan ditut Bruselan baita, bertako txokolate gile onenaren dendan bonboiak espeletako piperrarekin, eta hor arropuntu bat ikusten duzu, ze gaina jartzen du, espeletako piperren bonboiak, ez? Orduan, gure Euskal Herriko herri baten izena bertan ikustea arrotzekoan zerbait da. Gero, horren antzeko zerbait egin zuten hemen Tolosa inguruan eta hor dago piperrautza egiten dutena piperminekin. Aranerekin. Txorienen izan zirela, niri asko gustatzen zait. Gaina aranena ezagutu nuen txorienet eta... Pikante gutxixo dauka espeletarena baino. Bai, ez dauka zekusirik, baina usaia badauka, piperminen usaia dauka, beste usai badauka. Eta horregia da, piperrautzak eta, guk ezagunena gero, juten bagara hemen, gero Espainia aldean daukagu, ez? Hor berako piperrautza, azaldu nuen hemen, hor ketu egoten da, lehorra eroketua, eta ketua izaten da, azkenean, egiten dute, zua, pentsatu ezazue, piperra jartzen dituzte goiko solairuan, egurrekin dagoen, teiatu egurrezkoa da, eta daude tartean zuloak eta euskate. Piperrak gainean juten dira, azpian, aretzarekin, ero pagoarekin, zua egiten dute, eta ke horrek egiten duena piperroiek lehortu eta zaporea eman. Gero hartzen dituzte, horiek eotu egiten dituzte, eta horrekin atetzen dira piperrautz ketu zoragarri hauek. Ketua bai, errea ez. Hor bada otrukoa, ze piperrautza eta espezia botatzen ditugunean, zutara, ez dakit, ikusiko zen, paella bat egiten ero, kontu zibili, bota piperrautza, ondo nazi eta gero zeitun bustin behar da, ez? Zeratik, espeziak errein aldira baita ere, ez? Orduan bada otruko bat, nik egia esan ez dut erabili inoiz, baina nahi izan ni beti normalean gero ondo bustitzen duelako, da piperrautza hartu, ur pixka batekin nazi, eta urarekin bota. Orduan ziur ez aizuela erreko piperrautza hori, baina
Truko bat. Pipera utxataz hitz egin dezula eta gozogintzen ere erabiltzen dugula esan duzu. Guk ere erabiltzen dugu, eta txokolatea egiteko, batez txokolate beltzarekin, esnearekin eta horrela nik ez dut hainbeste ikusten. Baina hola, txokolate beltz mikaz batekin edo horrela, earki di joan gauza bat da, eta ez da sukadetan bakarrik erabiltzen dugula, baizik eta gozogintzen ere kombinazio ederra. Jente ohitu da, lehen garai batean, ez dakit, txokolatea asko jota aurkitzen zen hortik, menda ikutu batekin, karameluarekin, baina gaur egun gatzarekin, piperrautzarekin, eta horrelakoak ja ez dala joan behar zela, horako denda espezializatu batetara baizik eta ja, toki askotan da. Hori bai, txokotorrezno ez. Ni probatu dut eta... Zerra. Ez duzu probatu niokan? Txokotorrezno. Torreznoa eta txokolatia... Zoriakoa, tipikoa da. A ber, juten basada, Errioxa aldera ez, Karai aldera ero... Ez da zer asmatu, ikusten dut. Bueno, saltzen dizute, zerbait berezia, eta... Munduko bene izango balitz bezala igual saltzen dute gainera. Zerbait berezi moduan. Berezi moduan. Bai, eta, bueno, erosten duzu. Bai. Jaten duzu. Behin. Bai, eta ez da txarra. Baina nik esaten dut, niri torreznoak aldeatetik eman, eta txokolatea bestatetik. Biana, bai, da txokolate bat, torrezno zaporea dukala. Espeletakoakin lehen hau erosten dizut, beste hori. Beste hori, behin pradatzen nuen, dendakoak, bueno, zerbait berezi moduan, gaina holakoetan juten ez, aurkitzen ditu danean, kanpora juten danean, herrietan ni beti gustatzen zait bertako produktuak eta saltzen dituzten olako dendetara jun, eta esate, zer da hemengoa tipikoa. Eta hau izan zen Arnedion ustut erosi nuela. Eta behitu animatu eta probatu zazu hau. Eta zeuden, Arnedion, zer daude Arnedion? Daude, termak, dinosaurioak eta oin txokotorrendoak. Zeudenan txokolate batzuk, dinosaurion itxurakin, argazkiekin da, nire semeak horren nahi zituzten. Eta dendako esan zian, ez, txokotorrendo erosi behar itxoso. Bueno, aurrengoen dinosaurion erosi nitu. Baina, bueno, egia da, mundu guztiak eta baita nik ere, gauza berriak dastatu nahi ditugula. Gauza berriak probatu nahi ditugu, bai gera beti klasikoak eta tradizionala jatekoak, baino ere urtero edo ez zerbait berria dastatzearena eta toki batea jute buen magia eta bertako espezialitatea balimada edo horrela, oindikan ere, hobeto. Dakitza, bertako ikasi da. Eta horregatik da hobeto denda batera jutea eta hori. Galizian izan ginen bertan, hartu, Ribera Sacra ez da gizea, errango ardoak eta ez da gizea. Jundendara eta zeintzu dira zuenak zaunatak. Utzi komentatzen. Bira, nik kasu honetan Lumakoni, makarroia ekarri dut. Asko gustatzen zaize, nahiko handik dia, eta hemen ikusten dezuen utxune honetan, egingo dugun saltxak, kriston zaporea dauke, espezia piloa ditu, esne gaina dauke, eta nahiko intentsua da, gaina hoi askoa dauka, eta nik gustatzen zaiten saltxa bat danez, gustatzen zait, horrelako batera erabiltzea, zer erlituko zaigu saltxa guztia hemen barruan. Orduan, makarroi bat jaterakoan, jango dugu makarroia eta saltxa guztia, beraz. Koiara eta dena ez dugu behar, igual xardeska batekin horrelako bat hartuta, ja barruan badaukagu dena. Horrexia atikan erabaki dut horrelako erabiltzea. Azkenean pasta horretako izaten da. Guk hemen makarroiak, espagetiak, berdizego ze saltzakin. Beraiegan, olako saltza krematxoak eta direnean, espagetiak eta onak baldin badira, itxatzita geratzen dira, eta hauek izaten dira guarnizio zerbait daukanean. Hau da, gaur bezala, pusketak daudenean zerbait, berdin zait txorixoarekin iten baduzue. Betiko etxean iten dena, txorixoa, arrautza egozia eta tomate saltza, hori gure etxean klasiko handi bazala, hoiekin ere, armintzek esan duena pixkat, barruan geratzen da, eta honedie, pusketak eta izaten dituzten olako saltzak eta jateko pasta egokia da. Horretaz gain, egin alduzue, badaude errezetak pila bat, honek egozi, gero mauka batekin betetzen dituzue, betegarri batekin, nahi duzuena, olako boloinesa batekin, gero jartzen dituzue danak olako labeko erretilu batean, gainetik gazta pixka bat, eta labera saltzen duzu, eta erolan mokaduan jartzeko. Baina irudi hori, zuek imaginatu, hartzen duzu horrela, bat, sardezkarekin, eta gero hemendiko nabera, gaztan luze indala. Bikain. Zoragarri. Hemen egin detena da, tipula oso txiki moztu, eta baratxuria ere oso txiki moztu. Zer, ondoren ez dut salda birrinduko. Birrindu gabe joango da, orduan gustatzen zaitena da, nahi zati oso txikiekin aurkitzea.
dana birrindu beharko banuke, ingo nukena da, tipula eta dena, zati lodiagoetan edo egin ze, bueno, ez dit importa, denbora gutxiago tardatzen denik mozterako garaian, eta nola ondoren birrindu egingo banu, ez dit importa. Baina kasu honetan indet, txiki, ondo utzi dut suestitzen, utzi dut pixkanaka, poliki kozinatzen, eta ondoren egingo detena da, ja ardo txuria bota. Lurrundu, eta bitarten egiten ari naizena da, ja lehen egin deten oiaskoak, zati txikietan, eta hori egingo detena da gorde, bale? Ze gero saltza egiten deten bitartean gehitu egingo diot. Bitartean hortxe dihoa gure makarroia kozinatzen, 12 minutu, 13 minutu ja preste egongo da. Orduan, aldente egotea nahi dut, ze ondoren saltxara botako dut eta saltxan amaitu egingo da kozinatzez. Eta zor, prest. Ni bai. Beto, Armin, lehen kapsasinak indizu pikantea. Hemen, sudurrean sartu zena. Kapsasina da, hori piperminak eta hau pikantea daukaten sustantzia guri pikatuare zeiten diguna, eta alde batetik horrek ematen digu, ez badago jente bat, pikanteak sortzen du aldizio puntu bat, ez? Eta hori segatik izaten da, guk zerbait pikantea jartzen dugunean, alertan jartzen da gorputza, ez? Mina sentitzen duzu, ze pikantea min bada azkenean, eta gero, min hori bukatzen danean, hor endorfinak eta askatzen ditu gorputzak, orduan, badauko olako, onura ero sentsazio bat, ez? Orduan, pikantean nahi eta jenteak horretik pixka jartzen du, gero, gorputzak endorfinak eta askatzeko, eta gero, olako, ez, goraldi bat ero izateko, eta, hemen esaten nik, gomendatzen dizuet, aurrei, ze badago jende bat, egiten ditu, ez da tigreak. Engen ituen alemonean hemen. Eta ez, umea jango dituztenez, pikanterik ez dio botako. Ez, botak gutxixea, ez, egin tigre batzuk horrek koloreak atatzen dizkizutena, baina bota gutxio, eta pixkanaka, umea ere badikoa horre egiten. Zen ire, esate dute, aita, pikantea, baina, ze ona, ez? Eta hartu egiten dute, eta bestatzu, pikantea, eta ez dut nahi. Hombre, esan dakoan, nik pikantea ez da txarra, gorputzan dako ona, orduan, neurrian, baina ez kendu, aurrei erakutzi. Eta hori beste kultura batzuetan egiten dute, Afrikan, Mexikon da, txikitatik pikantea jaten dute. Horrexegatik ja azten zeanen eta horrela, ohituta zaude. Bida, nik hemen egin detena oraintxe ikusi dezu ez ze kolorea zuen tipulak, ez da tipula baratxuriak indetena da ondo kozinatu, eta orain egin diotena izan da, espezia gehiago bota diot gainetikan, ze espezia zapore hori edukitzea nahi dut, orain, ardo txuria bota diot, ondo utziko dut lurruntzen, alkohol guztia dena ondo ateratzen, nola zartagia nahiko zabala dan, seituan lurruntzen da, eta orain ingo diotena, izango da, ere, oiasko sala pixka bat bota. Oiasko sala botako diot. Eta ere, ez negaina gorputza bateko honi? Hori da. Ordu, noain ingo detena ja da, laister, pasta prest daukatenean, ondoren bota egingo diot honia barrura, esne gaina botako diot saltza hau loditzeko, eta ere lodituko duena izango da parmesano pixka bat. Ingo detena da bukaeran pixka bat. Zigatu, txikitu eta gehitu. Beraz, iruditzen balin bazaizue, etxingo dugu momentutxo bat, ea pasta ja denaz eginda egoten den, eta prest dagoenean jarraituko dugu. Gure saltzarekin, pastarekin, eta momentu batean bueltatuko gara. Lagunok, ja bueltan gea, nire lumakoniak ja prest, nahiko aldente daude, minututxo bat edo falta zaio, baino horretarako hementxe, saltxan bukatuko ditugu. Ikusten duzu, ja saltxa ia dana lurrondu da, likido guztiak lurrondu dira, eta hemen ingo detena izango da, ja. Indeten oiaskoa txikituta barrura. Esan didatela pikatu egiten duela. Pixka bat, bai, lantaleko batek probatu du. Norbaitek, Zuk ez. Nik ez? Nik ez. Vale. Nik errezeta bukaera gustatzen zait, astatzia. Eta oin dakidala pikatzen du, esan didatelako, esne gainarekin lehunxeo geratu. Bertan da likido guztia ere barrura sartuko dut, ze horrek ematen dio zapore pilo bat. Beraz, hementxe alde batetik. Prest, beste aldetikan ingo detena da nire makarroiak barrura botako ditut, zapore guztia hartuko dit, eta orain bai, esne gaina botako diot, dana ondo, saltxa nahasteko, eta hemen dauketena. Botako diot, gero, limoiztuko pixkatxo bat ere botako diot,
ikutu berezitxo hori emateko. Eta gero ja platereratzen detenen pixkat perrexila gainetikan eta prest. Eta gazta baita, ez? Gazta ere. Gazta hementxe botako diot. Oso ondo. Gaur Armitz gurin pila bat ibili dugula eta, txorienen behin saioarekin bueltatuz, aste honetan hemen ekarri zugu gurin inguruko galdera dauzkau. Galderak. Venga, lehenengoa. 20. mendeko urte askotan, gurina osasungarria ez zela ikusi zen. Zerekin lotzen zuten? Batez ere. Azukre gehiegi izateagatik, gantz saturatua zituelako, vitaminen falta zuelako, edo janari lasterrarekin. Leike vitaminaren faltagatik, baina ikusten dut normalagoa izatea gantz asko daukelako, ezta? Osondo, gantz saturatuak. Bea zanga kasu ondan. Venga, urrengoa, bigarren galdera. Ze produktu sustatu zen hainbat hamarkadetan gurinaren alternatiba osasungarriago giza? Txerri gantza, gazta ondua, margarina, esnegain likidoa. Margarina asko erabilizat. Baina nik ez nuke esango osasuntxu gaudanik, Ez da gutxea berez. Egia landaretik handatorrela, ez da? Koipe barazki edo, ezagit, nondik handatorren margarina hori, baina hori ez dakit hori dan osasuntxuagoa. Kontua da, bai etortzen dela, eta berez datorrela hartuaren olio handik, kilore olio handik, baina hori lortzeko eta batzeko eta erabiltzen diren produktuak ez dira munduko osasuntxuera. Orduan berez, bai, igual kalorikoki eta holan, eta gantz motagatik eta osasuntxua izan alda, baina gero hor dauen prozesu hori iteko eta dauzkan osagai guztiatik, gurina azkenean zer da? Gurina bakarri dauka, erne gaina eta zer gehiago ez dauka. Gatz pixka bat botaldiozu, besterik ez dauka. Orduan, gurina erosten duzuenan, ez erosi gurin bat, ez da izen bate osagai dauzkana. Horrek ere, zer handu hau, beste aldera bat? Bai, bitartian ja saltxa guztia ondo nahazten nihua, gazta ere gainetikan birrintzen, usan zait, gazta izatea. Bota. Bueno, zer gertatu da azken bi hamarkadetan gurinarekin? Ia guztiz desagertu da bere erabilera, gosarierekin ero bakarrik erabiltzen da, ogi torradetan dolan igurtzita, goi mailako sukaldaritzan ospea berreskuratu du, ero gozogintza industrian erabiltzen da bakarrik. Hombre, kontua despistatu indio goi mailako sukaldariak igo indutela. Guk erabiltzen dugun espilo bat, eta esan identifikatuta sentitzen hor gurekin. Baina, egia da, sukaldaritzan pila bat erabiltzen dela, gutx horienen erabiltzen dugu, jatetxetan da erabiltzen da, baina beti izaten dugu. Kalitatezko gurin bat izan behar da, eta hau ere noski. Neurrian. Eta gurinaren barruan kalidade pilo bat daude, marka pilo bat daude, eta kalidade pilo bat ikusten dira. Eta gurina ez diren gurinak ere. Egia da hori. Hori gertatzen da, estiarekin eta zenbatekin, ikusten duzunean gurin bat. Ze prezio izan behar du gurinak, ze badaude batzuk, balio izula 6-8 euro, eta dauzkazu 2 eurogatik. Ni holakotan, bagian 8 eurokoa, naiz erostekoa ero, baina erdibidiko. Gurina asko ez dugu kontsumitzen ere, egunerokoan, ezta? Egia da, frantsesak eta horrela kozinatzeko beti erabiltzen dutela gurina, baina gure kasuan olioa erabiltzen dugu eta gurina oso gutxi. Ninko askorik. Hau plater sakona, bai, ez? Hori da, plater sakon bat, nik ja hemen prest daukat nire saltxa. Makarroiekin, kriston itxura dauke. Eta orain ningo detena da ondo zerbitzatu. Hauek neurrian zer bat, jatetxe batean ze izango ziren, aleka, ez? 8 alde razioa. Ez da izango pisuaz. Baina gero igual, 3 izar Michelineko jatetxe batean igual bakarra jatzen dizu. Baina ondo beteta, eta bere puntuan, eta hori, ondo inda. Eta plater asko jartzen dituztelako. Beraz, nik hemen, barrura, beldurri gabe botako diot. Zeitxura, Sudur zuletatik behintzat, oingo sartu da, eta baleko eman dio. Egia da, espezia pilo baditula, kriston usaina daukela, eta koixua behar du. Bai edo bai. Maitzeko, berrexi pixka bat, guregia emateko. Eta bain bai, dastatzera. Orkestu, mesedez? Hemen, nire pasta Alfredo erara. Gaurtik aurrera armintzera izango dela. Baina imaginatu ezazu,
placer batek zuri nire izena izatea, Hori. Bueno, hemen txeuzen dut. Norbait egin egoel madu nire izena jarri, nun baitian. A ver. Itzi gabe. Pasta, armintzen pasta jarri edo, bain nik izena aldatu nire izena, eta armintzen ordez, Alfredo izena jarri, Ez, nik Sumendi pasta dituko niok. Ze badauka, indarra eta sua honek. Orain, hau lehuntzeko, sandwicha. Mistoa beti. Eta eguneko bigarren errezeta arroz ogiarekin egindako sandwich mistoa. Eta hemendik eskaera bat, guraso zaeten guztioi, inbar bauzu sandwich bat zuen seme alaben urtebetetze festetan, berdin zait ogi honekin egiten baduzu ero, sartagaiti pasatza zuen, mesez. Gurin eta gurin pixkatekin igurtzi sartagaiti pasata, ikusiko zuen nola aldatzen den. Goxotasuna emateko. Gordinek ateatzen den moldeko ogia zena izo zen, ez zai gustatzen. Osasuntxua baina. Pixi puntu bat faltatzen. Pixi puntu bat, bardu. Eta errezeta honek ez daukana da inungo misterioik eta egiteko modua hauxe. Arroza uretan beratzen jarriko dugu eta 12 orduz bertan izan. Iragazi eta jarraian legamia, gatza, estia eta oliba olioa gehituko diogu. Ondo birrindu eta labeko erretillo batean jarriko dugu ordu betez altzatu arte. Jarraian 160 gradutara 40 minutuz laberatu, atera eta utzi uzten. Xerrata moztu, urdaiazpiko egoziarekin da gaztarekin beter, gurinarekin igurtzi eta sartaian bi aldetatik egin. Erditi moztu eta zerbitzatu. Orduan, nik hemen daukat arroza. Arroz honek lehen, zan 350 gramo, eta oin dauzka 100 gramero hartu ditu. 450 gramo hartu ditu, behin beratuta. Gau guztia izan dut, beratzen. Baina ez dezu egosi. Ez, hau da, arroza gordina, hemen guztizu ura orain nola botatzen ari dan, gordina, eta hemen jarriko dugu arroza, gero urrepela ere behar dut, hor daukadala, eta legamia, estia, gatza eta oliba, ez dauka zer gehiago. Hau dana birrindu, ez dugu eotu behar, ez da behar, landu ez da behar, ez bakarri da birrindu, eta listo. Urrepela, epela, eta, bueno, hartzidura harin nahi dozu egitea, bestela gotzakin egin eta utzi lasai. Legami freskoa, berez errezetan 20 gramo jartzen ditu, baina aurkok eta nik erabaki du 17 gramo nahikoa dela. Koiaraka bat estia espadaukazue azukre erabiltzea azue, olako sirope batero gozagarri bat behar du. Gero, 10 gramo gatz eta oliba olioa gutxora era, koiaraka da pare batero. 30 bat gramo ero lan batako izkiu. Bi koiaraka da, listo. Hau, birrindu eta bien bitartean joko naiz gurinarekin igurtzen hemen egin alduzu papera jarri labekoak, ero gurinarekin eta irinarekin beharrean nik hemen daukat hartu irina. Orduan, zeliako batek hau hartu aldu. Eta ez itxasteko hobetu da. Orduan, nik hau birritzen jarriko dut, gurina emango diot honi, eta ero, alkondara jarriko diot, esan dezagun honekin gure arroz irin honekin. Zigor, esan zen ideaen arroz ogia egin izen duela, nik nire buruan pentsatzen un arroz irinarekin egingo zen duela. Zenik ezagutzen dituten ia errezeta guztiak, glutenik gabe direnak, eta arrozarekin egiten direnak, dira ia guztiak arroz irinarekin. Baina kasu honetan ez, kasu honetan erabili dezu arroza, uretan txatuta, gordinik, eta horrekin egingo da ogia. Beraz, ogia hau da nahiko berezia edo behintzat gutxi ikusten dana, Ze beste kasuetan eta ogia egiten danean arroz irinarekin, erabiltzen da ere xantana. Dala loditzeko hauts batzuk eta xantana eta arroz irin horiek nahastuta egia da lortzen dala irinak eta glutenak dauken ia elastidade berdina. Ez da berdina lortzen, baina beintza xantanak laguntzen du gluten hori sortzen. Ni xantana erabili izan dudanean bakarri da loditzeko gauzak eta hori. Saltxetan erabiltzen da, kozinatzeko pilo bat erabiltzen da. Baina gero, ogiak eta horrela egiteako egia da
nola arrozak ez daukan glutenik, falta zaio elastizidade hori, eta horrek xantanarekin eta horrela laguntzen du. Horregatik nik pentsatzen nun, arroz hogi bat egin behar balin badu, pentsatzen dut arroz irinarekin egingo duela, baino ez. Hau da oso berezia. Eta, bueno, ikusuzu, glutenik ez dauka. Baina hasten da, nik ez dai, hemen neurria hartu behar diozue eta zuek olako erretilua baukazue, eren bat bakarrik izatea. Ere beteraino bete. Gero, hemen plastikoa jarriko diogu, eta honi ordutxo bat utziko du hemen kanpuan, eta ordu betera, hau ateatzen da. Bitu, hau honek ordu terdi darama, eta ja, laizter egan atara behar zankorantza. Arrapatu dut hola nahi dian. Horren beste oxigeno eta haize dauka. Esan beharra dago, kantidadea berdina dala, Ez da goraino bete kasu honetan, ez hau erretilua da pixka txiki hau, baina zabalagoa da, Atzitzerako garaian gertatzen dana da, hori lebadurak egiten duna da alkola, azukre hori alkola eta CO2 asortu. Eta CO2 horrek egiten duna da ore hori puztu, eta orain nola labera di joan, sortu duen alkohol hori, ze usaintza ben badezu alkohol usaina dauka, hori lurrundu egiten da. Lurrundu egiten da, eta horregaxeagatikan, ogia eta horrela, mozten dugunen erditikan, eta ikusten ditugun zulotxo horiek, hori da CO2 hori sortu dalako, eta haizea sartu dalako orearen barruan. Eta hain tekniko ez hitz egin da, dira azkenean, hor daude somorrotxo batzu, puskerra botatzen dituzte, eta beraien airea, horrela da, gainea, hori gertatzen da. Labera, 160 gradutara, 40-45 bat minutu gutxi gora era. Emaitza, hauxe, hemen daukazu, gure ogia egin da, eta orain honekin zer ringo du, betiko sandwich bat, sandwich mistua, ada, horrei espiko egozia eta gazta, baina noski, gurinarekin ondo igurtzita, eta gero sartaian egin da. Kusiko zu hemen, nola, ogia izetzu bat ateatzen dan, eta hau da, berdin-berdina, guk egin duen berdina, birrindu, hartu, sartu, utzi, 40 bat minutuan, 40 bat minutuan, labera sartzeko da moduan dago, Kusiko zu ez tamaina hartuen horrek. Orduan, hemen di, moztuko ditut, zenbat gara, bi bakoitzeko, lau edo moztuko ditut, eta jongo naiz, gure sandwicha egiten. Zigor, hori mozten ari zarela eta labana eskuan duzula, gai bat datorkin niri burua, true crime. Zuk ez daute, ingelesez, true crime. Euskeratu bezez. Hori da, benetazko krimena bezala. Hori, gai hori zuri gustatzen zaizu? Bat ere ez. Ja, bigera. Baina egia da, notizi pilo bat daudela, geroz eta film gehiago daudela, dokumental pilo bat, podcasta, eta boom handia egon dela, azken urte honetan, honi buruz. Primeran en el uste. Badaude, podcastak ere badaude honi buruz, eta hitz egiten da, hori gertatu den hilketetaz edo desagerketataz, eta jendea egia da, oso kuriosua dala, ez da, asko galdetzen dula horrei buruz. Ni morbosoa ditxuko nire puntu bat, egia da, azkeneko urteetan kriston buma ondala, eta ni aldiz, nahi bintzat ez zait bate gustatzen horrelako gauzak. Iaz udan alpetara joan ginen, bizikletako lasterketa batean, eta nire guleko areako bat amorratu da olako bat, eta badoz, bari, kontatzen dituela, gertatutako horrelako erailketan inguruan, eta ez da izer. Eta horrek entzuten juntan, ni neu triste jutezea, ez, larritu. Guraso naiz. Eta horako batzuetan aurrak daude tartean, da hori. Eta orduan emate izu hartu gogua, etxian utzi umia, eta ez ateatzeko kanpora. Orduan, ni behintzat ez zitzaidan gustatzen. Eta badago jende bat, horlakoa jarretzea jola pilo. Ni neuk ez behintzat. Ni zure aldekoa naiz, baina hemen txorienen gaude, beraz guazen alde hori behintzat gastronomia aldera eramatia. Eta badago jatetxe bat, Ohioan, Last Meal izena duen jatetxe nahiko famatua dena, eta bertan janari bezala ematen dute kartzelean egon diren ezkileak edo hiltzaileak beraiei hiltzeko zigorra jarri diotenean azken hitza edo azken eskaria
esan zieten, bueno, aldezu eskatu zerbait jateko. Bai, hori aukera, pelikuletan ikusi dagoena ez, beraiek aukera daukate azkenengo gauen, azkenengo gaurren jateko duten eskatzen. Beraiek eskatzen dutena, ez da? Beraiek, igual txikitan gogorarazten zuten, gurasoek prestatzen zioten, etorduren bat, eta beraiek eskatzen zuten hori, ez da? Orduan, jatetxe honek egin duna da, preso asko hartu, beraien azken eskaria ikusi zein izan den, eta bere menuan horixek jarri. Hau da, jatetxe arrunta bada, ze igual baten eskaria izan da oiaskoa, edo beste batina hamburguesak patata frijituekin, eta horrela, baino berezia da nola, jendiak zer eskatzen duen, ez da, bere azken otordu bezala, eta gero da jatetxe bat, hori eskaintzen duena. Eta beraiek esaten dute, ez dala beraiei omentzeko bezala, baizik eta, dala kontzeptu berri bat, eta listo. Eta seguru jendia juten dala, ez? Ospea eta horrela bali badauke, jendia juten da hori jatzia, baina nik pentsatzen dutena da, azken otordu hori ondo egongo dala, eskatu dunantzako, ez da? Baina zuretzako behintzat, ez dakit. Baina hemen danatatik handago, ikusten dezu. Baina kontua da, milaka kilometro onaxeago gu hemen gaudela, honetaz hitz egiten, da beraiek lortu dena beraien. Hori da. Publizidadi egitea, eta beraietaz hitz egitea munduaren beste punta hontan. Hala, bira. Ogi hau hemen sartaian egin da, kontu zibilea da, poliki, ni ez duten oiuta besteak. Guk etxean egiten dugunean, moldeko ogiak egiten dugunean, etxean, nik hau istutzen dut ondo, eta gero, buelta eman, eta ondo egin da geratzeko. Baina, kasu hontan, kontu handiarekin, buelta eta buelta, eta ikusi duzu, geruzak nola ziren, Ni behintzat etxean noan egin dut, urdai espiko gozia, gazta urdai espiko gozia, eta gero, gurinarekin igurtzi, gu jatetxe batean ogin, hotel batean, bakeira bereten, eta han sanguitxak pila atatzen ziren. Jentea ez du bazkaltzen, han eskiatzen duten da, eta sanguitxak. Orduan gu betian, plantxaren ondoan, eguziaten ginen, holan ontzi bat, gurina, holan pomada eran, eta egiten genuen da hori. Busti, eta asko bazaetan jateko sanguitxak, eukitea horrelako brotxa bat, eta neskura, ondo da. Sanguitxazan ere amak prestatzen zidana, txikitan, afaltzeko, asko. Eta beti egiten zidana, izaten zen, 3 ogi xerrarekin, ze, hemen gainean, arrautza frigitua jartzezun, eta 3. ogi xafela hori jartzen zuenean gainean, iten zion, zulotxo bat bezala, goiko aldeari, eta gorringoa hortxe ateratzen zen. Oso bolilla da. Hori ere amak prestatzen zidana, eta askotan afaldu izan detena txikitan. Guk ongi honekin, baki originalain, baina, gu lantaldeko badaukagu, semia gluten ezin duela jan, probatu zuen hemen, egin nuenean txorienen, gustatu zitzaion etxen, eta aukera bat da, ze gaur egun bakizu saltzen dituzten ogi hauek eta glutenik gabekoak eta aukera da dago, hobeagoak eta txarragoa daude, baina batez ere, nahiko garestiak dira. Orduan, ikusi zuen zer ez egiten dan. Merkea ateratzen dela horrela, Hau, arroza. Hemen 350 gramo arroz daukagu. Legami ataltxo bat, gero olioa, estia pixka bat, ero gozagarri bat. Gatza, besterik ez dauka. Eta balioko luke, gaziarentzako, baina postreentzako edo gozaltzeko, mermelada batekin edo horrela ere balioko luke, zerbait gozoarentzako. Listo, gure sanguitza politen atarako, noskia, itxusia ez. Hau, listo, eta hau, esan dako, urtebetetxe festetan laiken dituzuenean, mesedez, sartaiti pasatu. Eta honek gurinak eta ematen dion. Horrela, kurruskari gelditzen da. Eta zaporia, batez ere zaporia, eta gazta pixkat urtuta, eta, beste nortasuna dauka honek, Beste gauza bada. Hemen daukazue, etxean egindako arroz ogiarekin egindako sanguitz mistoa. Hau eskuekin, ez da? Mesedez. Aber, ez egiten, ze ikusten dut, nik frogau enokan egin da, nik jan izan dut, ogi modua magarek. Ogi, nahiko berezian. Oixua da, ze kurruskari genditu da kanpotikan, barrutikan xamurra,
berezia baino goxua. Ni kombinazio hau. Bai? Urda espiko gozia eta gazta sandwichean iruditzen zait Hoi ezin hobia. zorare. Eta merkia, eta eskura daukagun zerbait da. Bai? Bakizue, lagunok, hemen gaur, beste bi errezeta garez izugu, zuek etxean probatu, kozinatu, eta bihar, beste bi gehiago. Zaitez horretu. Bihar arte.